Horixe horea, sakoneko egoera baten erakusle propioa. Normalean, irakurle, zuaur frogatu ahal izan duzunez. Baske itxaren auskatzeak bi ondorio baditu. Lehena, irriño trufaria, gorakoia, lurra larruari sobera lotua daukanaren alkearen ikurra. Bigarrena aldiz, haserregorria, minoritate ekile baten bekaizkeria, espiritu ertxikeria, burugabekeria, bortizkeria, atzerakoikeria etengabe saldatzearren. Bi jarrera horien erdian, planeta honetako kideen gisa jendeki bizitzerik ez geneukala argi zegoen. Edozein ordutan estereotipo finkoi moldatzea eskatzen zitzaigulako. Artzai moduko basa ona edo goi mailako terrorista trebea. Korrontena hasiek ahazmen osoaren eta gaztigurikarioenaren arteko uretan itoarazten gintuzten. Gazna ote zen gure salbatze eremu bakarra jadanik? Dioten Euskal Gatazkaren muina bihurtua zen gazna, eta partikularski ardi gaznaren inguruan eramaten ziren eztabaidak, borrokak eta aterabideak. Esnearen prezioaren apaltzea, haragiaren kutsadura, erremedioen gastuak, hobekuntza genetiko zailak, euskararen galtzea baino zarata handiagoarekin. Deitoratzeko manifestaldiak antolatzen ziren, letxeria okupazioak, gehienek irratian bidez hurbiletik segitzen genituenak. Tokian tokiko arrazen, ederrak baina agorrak, eta animaleko errapeak zituzten nonbaitetik ekarri hasien den aldekoak eta aurkakoak ere. Lakonikoki, aharratzen ziren herriko plazetan erreboteak odolez takatzeraino. Mahaietan, patxaran botilen usa baizik ez zituelarik kalapitaria bereizten, eta moskorrak, ondarrak baketzen. Errateko zuhurki, euskalduntasunaren aparte, gaznak biltzen zituela bere mami zuriaren leunean hemen gaindiko arazo, politikoak, ekonomikoak, kulturalak eta psikologikoak batera.